Egun honen denoi, eta eskerrik asko tortzea gatik, mila esker kulturaren, eskuntzaren eta zintziaren zentro honetara e, urbiltzea gurekin batera. Eta eskerrik asko bereziki, ni baino lehenago tesitura honetan egon direnei, e, Europako Parlamentuan e, eta Europako Parlamentuko gora berak, ezagutzen dituztelako eta gaur hemen gurekin direlako. Ez baita, atzo goitzeko kontua, Euskal Herria Bildu koalizioa osatzen duten alderdiek, Europako Parlamentuarekin duten harremana. Alegia, relato bat dagoela, lotura bat, transmisioa. Horregatik gaude gaur hemen, beti izan delako garantzitsua, Europako Parlamentuan egotea, eta gaur behar bada, inoiz baino garantzitsua goa delako. Euskal Herrian, denon artean irekei dugun aukera gatik, eta Europak berak edo hobek izan da Europarrek pairatzen duten egoera larriagatik. Euskal Herria egoera berri batean morgilduta aurkeztuko da maiatzaren hogeita bostean Europako Parlamenturako hautezkunde hauetara. Eta Europako testu ingurua bera, bera ere, dituen argilunekin aproposada erronkari aurre egiteko, aukerari probetsua ateratzeko. Por qué se presenta EH Bildu a estas elecciones europeas? porque Euskal Herria necesita una voz que la defienda en el Parlamento Europeo, porque es necesario que trabajemos junto con otras fuerzas de izquierda para transformar poco a poco la sociedad y enriquecerla con valores de justicia social, de liberación social y nacional, para trabajar, por lo tanto, por los pueblos que quieren decidir su futuro y por la ciudadanía, para combatir, junto con otras voces amigas, las medidas de los Estados y de la propia Unión Europea. que están provocando un nivel casi inédito de desigualdad social. Y para que Euskal Herria tenga una voz y un voto soberanista y de izquierda en el Parlamento Europeo y ante la Unión Europea. Una ventanilla independentista que sea referencia para ese frente amplio soberanista que crece día a día en nuestro país. EH Bilduren autagaitzak Europa berri baten beharra nabarmendu nahi du. Asiera berri batena behar bada eta guk alegin horren parte izan nahi dugu. Gure ere naturala da Europa, eta ditugun nazio eta alderdikide Europarrekin batera, egungo gobernuek markatu duten norabide eskuindar izugarriaren aurka borrokatu behar dugu. Eredu sozioekonomiko neoliberalak, merkatuak, bankuak, herritarren e, bizimudua eta etorkizuna bera irensten eta zapusten ari dira. Bada garaia egoera horri buelta ematen azteko. Europar batasunean, gizartearen eraldaketaren aldeari ari diren mugimenduekin, etorkizunaren jabe izan nahi duten herriekin, herrien eta herritaren eskubidea aldarrikatuz eta defendatuz, baita Europako Parlamentuan ere. Horregatik dira hain garantzitsuak hautezkunde hauek. Nola egingo diogu aurre, honi guztiari, Euskal Herrian irekiden, ireki dugun, denon artean ireki dugun bidean eta prozesuan sakonduz. Burujabetzaren aldeko urratsak emanez eta bidelagun berriak eginez, indarrak bilduz. Erabakitzeko eskubidearen alde, biztan da. Herri honek berak hartu behar baititu bere erabakiak. Eta beste eredu bat beharrezkoa baita, baita Europan ere. Beste eredu sozial, ekonomiko eta politiko bat. Independentzia i Estado Libres y Estado libre no son ya quimeras, ni tan siquiera en un entorno que parecía tan cerrado como el de la Unión Europea. Aunque corresponde a los pueblos y a su ciudadanía decidir qué quieren ser y dónde y cómo quieren tejer sus relaciones como Estado, Escocia y Cataluña, por ejemplo, están dibujando un nuevo futuro para sus pueblos. Ambos proyectos de país y de vía soberanista retratan, sin embargo, cuán lejos está la Unión Europea, o mejor dicho, los Estados que la componen, de contar con unos estándares mínimos democráticos que marquen unas pautas de juego comunes y justas para todos. Escocia, gracias a su convicción y empeño y también a la actitud del Gobierno británico, podría estar marcando ahora mismo un paradigma, una especie de protocolo europeo de lo que puede ser un proceso independentista interno y europeo avanzado y democrático. El Estado español, en cambio, Está mostrando justamente el rostro más retrógrado en estas cuestiones, algo que muy pocos entienden y comparten en Europa. Es más necesario que nunca sacar a la luz esas contradicciones en el seno de la propia Unión Europea y trabajar, junto con las fuerzas progresistas europeas, para diseñar otro modelo de relaciones entre las sociedades y pueblos de Europa. Euskal Herrian irekiden Prozesua, Euskal Herriak duen erabakitzeko Ez dira Estatu Espainolaren edo Estatu Frantzesaren barnea arazoa. Europan lan asko eginda eta egingo da Euskal Herriaren alde. Frenxiparen lana, 2006ko adierazpena, harreman publikoak eta isilagoak. Zentzu honetan ere, oso importanta da interlukuzio edo erreferentzi ofizial bat izatea Bruselan eta Estrasburgon. Euskal Herria debe formar parte de ese proceso de liberación social y nacional, también en el entorno europeo. Desde una perspectiva nítida de izquierda, Euskal Herria Bildu trabajará para que los derechos de los trabajadores y el presente y el futuro de los sectores más desfavorecidos estén en la agenda europea de forma constante. Precisamente ahora que el avance de la ultraderecha se suma, casi como consecuencia lógica, a la lucha ideológica desatada por la derecha en estos últimos años, también desde el Parlamento Europeo. Crisis profunda, descontento social y una desigualdad lacerante es el contexto que nos toca vivir. Es el resultado de años de desmantelamiento del llamado Estado del bienestar en la mayoría de los Estados miembros de la Unión Europea. Y por ello es tan importante participar en una transformación radical de las mayorías políticas, para que Europa y sus Estados se vean obligados a tener en cuenta mucho más, muchísimo más, a su ciudadanía. Antes Europa de la derecha, proponemos una Europa construida sobre los valores de la izquierda. Europarrek irautza soziala nahi dute, behar dute. Baina baita irautza demokratikoa ere. Europarrek parte hartu behar dute erabakiak hartzeko prozesuetan eta Europak ere findu eta errastu egin behar lituzke gaur dituen bide horiek. Europako parlamentuak bide horretan jokatu duen papera ez da nahikoa. Itz eta boto gehiago behar ditu herritarren eskubideen eta parte hartzearen defentsan. Erabakiko, erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko dugu Europako Parlamentuan. Europar batasunaren aurrean eta eraldaketa soziala, irautza soziala eta demokratikoaren alde egingo dugu lan. Horretaragoaz, Europako Parlamentura, Euskal Herriaren alde egitera. Eskerreko baloreetan, oinarritutako gizarte berri bat eraikitzen laguntzera.